Herriko pentsiodunen mugimenduak mobilizazio astea abiatu du gaurtik baraualdi itxialdi batekin 1.080 euroko gutxieneko pentsioa aldarrikatzeko. Ostiralera bitartean protestak eta adituekin mahai inguruak prestatu dituzte eta datorren larunbatean martxoaren 18an Bilbon izango den manifestazio batekin itxiko dute astea. Komunikabideetara bidalitako ohar batean azaldu dutenez, Hego Euskal Herriko pentsioak 8,5 igo arren 69 ez dira hileko 1.000 eurora iristen eta horietatik 77 emakumeenak dira. Gabon, esan bezala 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exigitzeko, Hego Euskal Herriko pentsiodunek beste urrats bat eman dute itxialdia eta barau abiatu dute gaur. Aiara Deurreta. Pentsiodunek gaur abiatu dute itxialdi baraualdia, 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea exigitzeko. Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak beste urrats bat eman du eta gaurtik martxoaren 18 arte itxialdia eta baraualdia egingo dute 150 bat pentsiodunek eta horrez gain egunero protestak eta hitzaldiak antolatu dituzte. Gainera mobilizazioarekin bukatzeko larunbatean Bilbon manifestazio erraldoia egitea aurreikusten du mugimenduak Bilboko Eliptika plazatik abiatuta eguerdiko 12etan. Eta horietan guztietan herritarrei parte hartzeko deia zabaldu die mugimenduak. Mobilizazioetan Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatuko diete gutxieneko pentsioa 1.080 euroraino osatzeko eta Madrilgo gobernuari 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ezartzeko. Astelenero legez protesta egin dute gaurkoan ere pentsiodunek Bilboko udaletxearen atarian. Goiz honetan gainera manifestazioa egin du mugimenduak Bilbon duen egoitzaraino. Bertan egingo bai dute itxialdia eta baraua. Aiara. Pentsio reformaren azken blokeari heltzeko gaur bildu dira berriro Madrilgo gobernua, patronala eta sindikatuak. Ostiralean ere bildu ziren eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak gobernuak proposatutako neurriekin alde agertu ziren. Besteak beste, reformarekin erretiratzen direnek aukeratu ahal izatea kotizazio epea, hau da azken 25 urteak edo 27 urterik onenak. Patronala aldiz guztiz kontra kokatu da eta Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua ere kritiko agertu da. Eta iparraldean 11 egunez eztabaidatu ostean Frantziako Senatuak pentsio reformaren testua onartu zuen atzo. Parisko Senatuak argi berdea eman dio pentsio erreformari. 185 senatarik alde bozkatu dute eta 112 aurka. Orain batzorde batean aztertuko dute gaia testua adosteko eta legebiltzarreko bi ganberetan bozkatuko dute berriz martxoaren 16tik aurrera. Asamblea Nazionalean daude jarrita foku guztiak. Datorren ostegunetik aurrera eta martxoaren 26 arte zabalduko da erreforma bozkatzeko epea. Lehia estua espero da. Macronen erretiroak adina 2 urtez atzeratu nahi du erreformaren bitartez. 62 urtetik 64. Manifestazio, greba eta protesta ekintza ugari egin dituzte herritarrek azken egunotan. Lan gatazkekin jarraiki, Petronorren sindikatuek ez dute aurrera pausorik ikusten negoziazio kolektiborako 6. bileran eta presio egiteko lanuzteak eta greba egunak antolatu dituzte. Asteburuan egin dute greba eta martxoaren 17tik 19 ere egingo dute. Bi greben artean astelehenetik ostiralera 2 orduko lanuzteak egitera ere deitu dituzte langileak. Bueno, aldan moduan, ikusten duzu hemen gaude batzuk, baina beste batzuk ezin dira etorri lanean da egon behar direlako. Legez. Enpresak esaten dago greba jarratzen dituzten bitartean ez dela elkartuko, ezin dela horrela hitz egin, da ikusiko dugu zer erabakitzen dugun hemendik aurrera, hurrengo greba eta gero, ea berriro beste baldintza batzuk bilatzen ditugun, enpresak nahi izango duen hitz egin orduan ez dagoela greba mahai gainean, eta ikusiko da zertan eta norantza joaten garen. Langile gehiago sartu beharko lirateke, berauek ere formatu egin beharko lirateke, da gaur egun ez dagoen ezin hor formatzen, bardun gatza izango da jolako marrak ez gainditzea edo ikustean ona entzen garen.
Eta gizarte arloari dagokionez 2023rako udalekuak programak ia 4.000 plaza eskainiko ditu. Izenek emateko epea Gipuzkoan martxoaren 20tik 28ra izango da, Bizkaian 20tik 29ra eta Araban berriz 22tik 31ra. Udalekuak programak 3 lurraldeetan eta Nafarroan kokatutako 15 instalazioetan garatuko da. Udako kanpamentuen xede nagusia aurrei bizikeditzako gune ludiko bat eskaintzia da. Beraien autonomia personala sendotzeko baliabide bat familien eskura jarriz. Horretarako honako xedeak sustatzen dira. Haurrak natura ingurunera hurbil daitezen ahalbidetzia eta ingurumenaren zaintzaren ardura hartzia. Euskararen erabilera areagotzia. Ohiturak eta kultura baliabideak ezagutaraztia. Adiskidetasuna eta elkartasuna indartzia. Eta berdintasunean eta begirunean oinarritutako jarduerak integratzen laguntzi. Eta kultura arloan Oskarren gauaren 85. edizioa ospatu da eta Everything Everywhere All at Once film bizi eta bitxiak erabateko nagusitasuna agertu du. Anything distract you from it. Everything, everywhere, all at once. Mom, I just want an Oscar! To the mommies, all the mommies of the world, to our moms. We just won an Oscar together! This is proof that dreams dream big and dreams do come true. Oh, my goodness. You guys, you just won Best Picture. We are all ready for it. Please help us. Keep animation in the conversation. RRR has to win, pride of every Indian, and must put me on the top of the world. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. 1.080 euroko gutxieneko pentsioak exijitzeko, Hego Euskal Herriko pentsiodunek beste urrats bat eman dute. Itxialdia eta baraua abiatu dute gaurtik martxoaren 18ra eta egunero protestak eta hitzaldiak egingo dituzte. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exijitzeko Hego Euskal Herriko pentsiodunek beste urrats bat emango dute. Astelehenean hasita egingo dugun itxialdi horretan, gure ardatza izango da 1.080 euro aldarrikatuko dugu, gutxienezko pentsioa 1.080 euro, baina ja behar dugu. Itzialdia eta baraua egingo dute Bilbon martxoaren 13tik 18ra 150 bat pentsiodunek. Astelehenero Bilboko udaletxearen atarian egiten duten protestaren ondoren manifestazio egingo dute mugimenduak Bilbon duen egoitzaraino. Bertan egingo baitute itzialdia. Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatuko diete gutxieneko pentsioak 1.080 euroraino osatzeko eta Espainiako gobernuari 1.080 euroko gutxieneko pentsioa esartzeko. Oso simple, arrazoi desberdinak, ez da azalduko ditu. Bat, dirua badago, bai Madriden da bai Eusko Jaurlaritzan da bai Nafarroako gobernuan. Bi, Hego Euskal Herrian 200.000 persona jubilatuak emakume eta gizon ditugu 800 eurotiken bera kobratzeuenak. Hirugarrengo arrazoia, borondatea behar da. Borondate politiko behar da hori bideratzeko. Ez dugu ulertzen inundik inora, 5 urte pasa ondoren oraindikan. Eusko Jaurlaritza ordezkatzen duten alderdi politikoek ez hartzea iniziatiba, ez gehiago pentsatzea bere komunitatean zer realitate gordina dagoen, eta ez era berean neurri konkretuak jartzea. Itzialdia eta barauaz gain, egunero mobilizazioak eta hitzaldiak egingo dituzte. Martxoaren 18an gainera manifestazio egingo dute 12etan Bilboko Eliptika plazatik abiatuta. Hego Euskal Herriko pentsiodunak batuko dira eta eragile sozial eta sindikalen babesa ere eskatu dute. Bestalde jakitera eman dute iparraldeko ordezkaritzare Bilbon izango dela.
Ipar Euskal Herrian asteburuan mamitsua izan da. Larunbatean erreformaren aurkako 7. protesta eguna egin zuten sindikatuek aurrekoetan, baino jende gutxiago atera zen kalera, baina hainbat sektoretan egiten ari diren grebek erakusten dute erreformaren aurkakoek ez dutela amore emango. Asteazkenerako antolatu dute 8. mobilizazio eguna. Parisko senatuak argi berdea eman dio pentsio erreformari. 195 senatarik alde bozkatu zuten, 112 kontra eta 37 abstenitu ziren. Orain batzorde batean aztertuko dute gaia testua adosteko eta legebiltzarreko 2 ganberetan eztabaiatuko da berriro martxoaren 16tik aurrera. Beraz, Asamblea Nazionalean daude jarrita foko guztiak eta lehia bizia espero da. Macronek erretiro adina 2 urtez atzeratu nahi du erreformarekin. Hau da, 62 urtetik 64 urtera atzeratu nahi du. Eta horrek haserrea piztu du herritarren artean, eta egunotan greba, mobilizazio eta protesta ugari egiten ari dira. Bada testua batzordean, aztertuko den egunean, hau da, asteazkenean berriro mobilizazio eguna izango dute iparraldean eta Frantziako lurralde osoan sindikatuek deituta. Sindikataren esker, hemen gaude, obea, zer Eta Petronorreko sindikatuek ez dute aurrera pausorik ikusi negoziazio kolektiborako 6. bileran eta presio egiteko lanuzteak eta greba egunak antolatu dituzte. Aiara Durreta. Petronorreko sindikatuek grebak eta lanuzteak deitu dituzte lan hitzarmenen negoziazioan eragiteko. Langileen ordezkariek ez dituzte ikusi aurrera pausorik negoziazio kolektiboko 6. bileran. Hala, asteburu honetan grebak egin dituzte eta hurrengoan ere deitu dute. Horrez gain, astean zehar, astelehenetik ostiralera 2 orduko lanuzteak deitu dituzte. Hala, Petronorreko langileak gaur lan ikuskaritzaren atarian bildu dira, aparteko orduak salatzeko. Zehazki, ikuskaritzak Petronorri ezarritako aparteko orduen mugak betetzeko eskatu dute. Aldan moduan, ikusten duzu hemen gaude batzuk, baina beste batzuk ezin dira etorri lanean da egon behar direlako, legez. Enpresak esaten dago greba jarratzen dituzten bitartean ez dela elkartuko, ezin dela horrela hitz egin, da ikusiko dugu zer erabakitzen dugun hemendik aurrera, hurrengo greba eta gero, ea berriro beste baldintza batzuk bilatzen ditugun, enpresak nahi izango duen hitz egin orduan ez dagoela greba mai gainean, eta ikusiko da zertan eta norantza joaten garen. Langile gehiago sartu beharko lirateke, berauek ere formatu egin beharko lirateke, da gaur egun ez dagoen ezin hor formatzen, bardun gatxe izango da holako marrak ez gainditzea edo ikustean ona heltzen garen. Bestalde, Euskal Herri anti-imperialistaren alde mobilizatu dira asteburuan NATO ez aldarria ozenduta, manifestariek gerra eta miseria gaitzetsi nahi dute. Euskal Herria emantzipaziorako borrokak txapon beraren bila aurpegi, klase borroka askapen nazionala ibarra, irautze integrala erakikortasuna dogma bakarra, dogma bakarra.
Bere aldetik elak ikerketa sakona eskatu du Zubietako erraustegian izandako istripuaren ostean. Martxoaren 10ean gertatu zen ezbeharra Zubietako ingurumengunean 26 urteko langile batek beso bat galdu zuen uhal garraiatzaile batek harrapatuta. Sindikatuak gertatutakoa sakon ikertzeko eskatu du. Gai aldatuta, Frantziako Macronen gobernuak iraganilean adierazi zuen HTaren bordele eta kize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Horrek, Euskal Y-arekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Asmorien ostean, Kantabriako, Asturiasko eta Galiziako presidenteekin batzarra egin du Iñigo Urkullu lehendakariak. Frantziako Macronen gobernuak iraganilean adierazi zuen abiadura handiko trenaren bordele eta kize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Horrek Euskal Y-arekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Izan ere hasiera batean, Ipar Euskal Herriaren eta hegoaldearen loturak 2030erako egon behar zuen amaituta. Frantziak atzerapen horiek administrazio arloan izandako arazoekin eta krisiak aurrekontuetan izandako ondorioekin argudiatu ditu. Bada Euskal Y-arekiko lotura 2052 arte atzeratzeko Frantziako gobernuak adierazitako asmoan ostean, Kantabriako, Asturiasko eta Galiziako presidenteekin batzarra egingo du Iñigo Urkullu lehendakariak Ajurianean. Helburua da Emmanuel Macronen gobernuari presio egita lotura hori azkar dezan. Jaurlaritzak dio onartezina dela Europar Batasunarentzat lehentasunezko proiektua izanik, Frantziak mugaz gaindiko proiektua 2052 urtera arte atzeratzeko duen asmoa. Jarraian Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapeneko sailburua. Gure herriak, gure ekonomiak eta gure gizarteak hori ezin du onartu. 2052 oso urruti dago. Europak esaten duenean hori lehentasunezkoa dela, nik uste guztion artean lehentasun hori aurrera eraman behar dugula eta bultzatu behar dugula. Ildo horretan Bruselari eskuar dezala eskatu dio Jaurlaritzak. Asmo horretan bat eginda alde dituzte Espainiako gobernu eta Europako batzordea. Europar batzordeko iturriek iragarri dute datorren asteetan Frantziako agintari azalpenak eskatuko dizkietela mahai teknikoan. Izan ere uste du Frantziako gobernua ez dela egoki zuzentzen ari trenbide berrietarako iragarri duten 100.000 milioiko inbertsioa. Baina Eliseotik momentuz behintzat lanak ez dituzte amaituko 2052 arte, eta hori aurre ikusitakoa baino 12 urte beranduago litzateke. Gatikako interkonexio elektrikoak 1.000 milioitik gorako gainkostua pilatu du. 1.750 milioi euroko kostua izango zuen ustez, Espainiako eta Frantziako estatuen arteko truke elektrikoen ahalmena bikoiztuko duen itsaspeko kableak. Makroegitura Euskal kostaldetik abiatuko da. 1.750 milioi euroko kostua izango zuen ustez, Espainiako eta Frantziako estatuen arteko truke elektrikoen ahalmena bikoiztuko duen itsaspeko kableak. Makroegitura Euskal kostaldetik abiatuko da eta dagoeneko 3 urteko atzerapena eta 1.000 milioi euro inguruko gainkostua pilatu ditu. Zenbait razadura aldaketek aurrekontu handitzea ekarri dute, baina ez horrek bakarrik, azken urteotan hainbat arrazoirengatik materialen garestitzak ere fakturak handitu ditu. Eta gaur-gaurkoz, 2.700 eta 2.850 milioi euro bitarteko kostu aurre ikusi dute.
Gai kostu hori gehien bat Espainiako estatuaren bizkar geratzen zen, a priori makroazpiegitura berriaren onuradu nagusia baitzen. Orain baina Parisek interesante jarri du azpiegitura horretan eta kostuak banatzea onartu du. Akordio berriaren arabera bi lurraldeek ordaindu beharreko kostua 2.390 milioi eurokoa izango da, zati berdinetan banatuta, Espainiarentzat eta Frantziarentzat. Hortik aurrera 2.700 milioira arteko gainkostua Espainiako eta Frantziako elektrizitate sareek estaliko dute. Bizkaiko golkoan zeharreko itsaspeko interkonexioari esker gaur egun 2,8 gigabateko ahalmena dute. Martxan dagoen azpiegiturarekin ia bikoiztu ahal izango dira bi estatuen arteko truke elektrikoak. Behin amaituta sustatzaileek defendatzen dute trukea ia 5 gigabatera igoko dela. Proiektuak ordea kexek jaso ditu elkarte ekologisten aldetik. Azpiegiturek eragindako kalte zehatzez gain interkonexio handi horiek elikatzen duten eredua kritikatzen dute. Ekologistek uste dute kontsumituko den tokian elektrizitatea ekoiztaren alde egin beharrean beharrez duten lurraldeetan azpiegitura sortzaile handiek bultzatzaren alde egiten duela makroegitura honek. Marrutxipiko lotune berriaren obren bigarren faseari ekingo dio Gipuzkoako Aldundiak. Donostiako Marrutxipiko lotune berriaren eraikuntza aurrera doa. Donostia ekialdeko sarrera irteeren trafikoa deskargatzeko balioko du eta dagoeneko amaitu da Marrutxipi saihesbidearekin lotzeko obren lehen fase hori. Lan hau, obra hau eta lotune hau importantea dela ez bakarrik hiriburuarentzako, Donostiarentzako, noski, baizik baita ere lurralde osoarentzako. Puntu kritiko batean, lotuneak konponbide bat edo behintzat trafikoan arintze nabarmen bat ekarriko diolako hiriburuari. Eta esan gaurkoan ja hemen ikusten dan pixkat fase berri baten abian jartzeko momentua ikusten ari garala. Alegia orain arte nagusiki udalari zegokion obran jardun dute. Inbertsioa izan da 3,5 milioi eurotakoa eta oso aurreratuta dago. Nik uste dut kolektore berriarekin eta salementu lanekin horrekin ja udalaren parte hori Mons aldean egin den obra hori burututa egongo dela. Eta orain hasten gerana da ja Donostiako GI20 saihesbidearen inguruan dagoen obraren garapena. Eta kasu horretan Foru Aldundiaren inbertsioa 9 milioitik gorakoa izango da. Pentsatzen dugu obra hau, martxa honean dijoan obra hau, 2024ko, datorren urteko, bigarren 6 hilabetekoan amaituta egongo dela. Bestalde, UEMAk eta Nafarroako gobernuak hitzarmena sinatu dute euskararen erabilera areagotzeko ekimenak bideratzeko. Ekimenak 30.000 eurorekin lagunduko ditu Nafarroako gobernuak. Besteak beste, euskararen inguruko aholkularitza, itzulpen zerbitzua eta gazteentzako udalekuak lagunduko ditu. Unai Urruzuno EH Bilduko legebiltzarkidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Bere esanetan apartamentu turistikoak eta hotelak irekitzeko baimenak emateari duela denbora desente utzi behar zion Donostiako udalak. Izan ere, salatu du arazo ugari ekarri dituela kontrolatu ez den turismoak.
Neurri hau, baina ez neurri hau bakarrik beharrezkoa zela, baina beharrezkoa zela orain dela denbora desente, ez? Guk badaramagu azken 8 urteak, azken 2 legealdiak horretaz ohartarazi nahian, ez? Alegia, gehiegizko turistifikazioak, turismo deskontrolatuak gune jakin batzuetan, arazo sozial larriak sortzen dituela, eta Donostian badaude guneak hori baieztatzera datozenak, ez? Azken egunotan Euskal Herriko espetxeetan izandako 2 heriotzak izpide nabarmendu du badela garaia beste espetxe eredu bateranzko pausoak emateko. Hori horrela, azpimarratu du kartzela politika Espainiako gobernuaren esku dagoela oraindik, naiz eta kudeaketa eskumena Eusko Jaurlaritzak izan. Eztabaida bat ere guk pixka bat prebizioz edo mahai gainean jartzen saiatu izan ginen, eta aurreko legealdian. Zuk esan bezala, eskumena orain dela urtebete inguru eskuratu zuen autonomi erkidegoak. Guk aurreko legealdian jada eztabaida hau pixka bat parlamentura eraman genuen eta monografiko bat burutu zen, Euskal Herria Bilduren ekimenez. Bertan esaten genuena zen, eskumen honen zain egon gabe, bazegoela eredu berri batetarazko bidea egiten hasterik. Guk 100 neurri planteatu genituen hor, eta baziren batez ere neurriak nazioarteko tratatuak eta beste herrialde batzuetako espetxe ereduak aztertuta atera genituenak. Adibidez, batez ere Norvegia eta Quebeceko espetxe ereduak jarri genituen mai gainean. Beraz, bada garaia eztabaida hau emateko, bada garaia neurriak mai gainean jartzeko, eta bada garaia eredu berri batetarantz joateko. Hala ere, hemen ere esan beharra dago legedia penitentziarioa oraindik orain estatuaren esku dagoela, guk gestio eskumena lortu arren, eta bada esaterik ere, esan bezala, orain dela urtebete jaso genuela eskumen hau, eta denbora igual luzeagoak beharko luketela izan nolabaiteko baieztapen bestelakoak egiteko, alegia. Oraindik denbora gutxi pasada, uste dugu denbora eman behar zaiola kontu honi, baina horren gainetik behar da borondate oso bat, giza eskubideetan oinarritutako espetxe politika batetara joateko. Eta hori esaten dut, batez ere, Gasteizko Legebiltzarrak ere horren inguruan zerbait adostu baldin izan badu, delako espetxe politika egon behar dela ere giza eskubideekin zuzenki lotuta. Orduan, hori gauzatu egin behar da, eta hori implementatzen hasi beharra dago. Baina, eta gero aipatu dituzun 2 kasu horiei begira, esan bezala, tragedia bat dira, gehiegizkoa da 2023 urtean halakoa gertatzen jarraitzea, eta gero aztertzekoa da ere, Jaurlaritzak bi kasu hauen kudeaketan izan zitzazkeen jokaerei buruz, halakoa gertatzen direnean gardentasuna bermatu behar da, informazioa bermatu egin behar da, eta dirudienez, horretan ere, zer hobetzerik egongo. Urruzunok azpimarratu du soberania eta demokrazia jarriko dituztela erdigunean apirilaren 9ko aberri egunean, eta adierazi du beren borondatea dela pasaden legegintzaldian estatus politikoaren inguruan egindako lanketari jarraipena ematea. Nik esango nuke nazioarteko egoera oso berezi batean, non demokraziaren eta autoritarismoaren arteko lehia betean, eta lehia hori are eta goraka doan testuinguru batean.
eta guk testu inguru horretan kokatzen dugu ere bizka bat gure aldarrikapen nagusia izango den hori, eta da demokrazia eta soberania, demokrazia eta burujabetza. Nazioarteko testu inguruak eta Estatu Espainolekoak ere urte luze hauetan bezala zerbait erdigunean jartzen baldin badute, hori delako, burujabetzaren beharra. Bizi ditugu garai bereziak, erronka potoloak etorriko zaizkigune garaiak, eta horietan erabaki beharra dago, eta guk erabakitzen ez baldin badugu, beste nonbait erabakiko dute gure ordez, eta uste dugu demostratua dagoela norbera dela fidagarriena norberari eragiten dizkieten gaien inguruan erabakitzeko. Orduan, bizka bat horiek izango dira testu inguru horretan, bizka bat aldarrikapenak ere horiek izango dira, demokrazia eta soberania Euskal Herriarentzat. Aipatu bezala, Eusko Jaurlaritzak Martutenin eta Zabaian izandako heriotzen inguruan ikerketa zabaldu du. Hori dela eta Arartekoak informazioa eskatu du eta jakinarazi duenez, barne ikerketa egiten jarraitzen du gertatutakoa argitzeko. Bestalde, Maleken familiak iragarri duenez, hildakoaren gorpua Argeliara heldu daia da. Otsailaren 28an Zabaiako espetxean 22 urteko isolamendu egoeran zegoen pertsona baten gorpua aurkitu zuten. Maleken familiak azaldu duenez, suizidio protokoloan ez zegoen sartuta eta heriotzaren kasuan pertsonatzea erabaki du. Presoa zein egoeratan zegoen ikertzeko, aurreko asteetan zein heriotzaren egunean bertan, espetxe administrazioak nola jokatu zuen jakiteko. Salaketa Arabak eta familiak gogor salatu dute erakundeek izan duten jarrera. Hainbat arazo burokratiko izan dituzte Maleken gorpua Argeliara bere familia biologikoarekin bidaltzeko. Besteak beste, hildakoaren pasaportea galduta zegoen. Martxoaren 10ean zenide batek iragarri zuenez gorpua Argeliara bidali zuten, baina igandean aurreikusita zegoen hegazkinean ez zen ailegatu. Azkenean, astelehen honetan familiak jaso du Maleken gorpua Argelian. Justizia Sarearekin egon ginean negoziatzen ia bi egun, gure gorpuari eta gure familiarreari negaregin baino, negoziaketan egitera egon gara behartuta. Jarrera guztia, violentzia instituzional bezala bizitu izan dugu momentu guztian, eta gure dolua noiz hastiko zen zaildu du. Beraz, nik uste instituzioak ere humanitatez eta duintasunez tratatu behar dute bai presoak eta baita bere senideak oso momentu latzak eta gogorrak direlako guretzat. Bestalde, Arartekoak informazioa eskatu dio Jaurlaritzari Euskal Herriko espetxeetan gertatutako heriotzei buruz. Eusko Jaurlaritzak Martutenen eta Zabaian izandako heriotzen inguruan ikerketa zabaldu du gertatutakoa argitzeko. Bestaldetik, ekitaldi publikoa egin zuten atzo goizean, Donostiako Poioeko hilerrian, han frankistek eraikitako mausoleo batean lurperaturiko miliziano errepublika azalea komentzeko. Gudari galdu, bizitzari galdu, baina batailarik garrantzitsuena irabazi zenuten. Duintasunarena, printzipio eta balio demokratikoena, askatasunaren, demokraziaren eta justizia sozialarena. Etzazue zalantzarik izan, historiaren alde honean izan zinaten. Urtebete pasa bete da Pablo González euskal kazetaria atxilotu eta espetxeratu zutenetik. Otsailaren ondarrean Poloniako auzitegi batek beste 3 hilabetez luzatzea erabaki zion itxiloaldia eta gutxienez maiatzaren 24 arte egongo da espetxeratuta. Haren kasua dena dela aurrera doa. Poloniako autoritateek Gonzalo Boye errekonozitu egin dute Gonzálezen abokatu gisa. Que aún hace una semana
están dándose cuenta de que alguien les engañó. Él, yo creo que ha entendido de que esto no va a ser rápido, de que esto no va a ser fácil, que ha vulnerado el secreto profesional de un periodista. Hamar urteko borroka judizialaren ondoren Espainiar Auzitegi Nazionaleko Administrazioarekiko auzien salak erantzule ekonomiko gisa kondenatu Espainiako estatua. Aingeru Zudaire bizilagunari gomazko pilota baten tiroaren erruz begia galtzeagatik. Epaiara iristeko Aingeruk prozesu gogor eta luze bati ekin behar izan dio. Sois muchos a los que dar las gracias. No podría pagarme todo el rato, o sea, no podría pagarme el rato de diciendo a todos, pero que sepáis que a cada uno de los que habéis aportado un granito. Entonces, en esta sentencia hay muchas cosas que se quedan en el camino y que podrían haber salido mejor. Está claro que podrían haber salido muchísimo peor, incluso podrían no haber salido, o peor todavía. No esperábamos llegar aquí, ni mucho menos. Cuando empezamos todo esto sabíamos... Aralar zeharkatuko duen gasbidearen aurka mobilizatzeko deia egin dute martxoaren 26an Lekunberrin. Bideo batean zabaldu dutenez, Naturgy taldearen parte den Netia enpresak 14 kilometroko gasbide bat eraikitzea aurreikusi du Arakil eta Lekunberri artean. Gure Eskuk nazioarteko konferentzia bat antolatu du apirilaren 22rako Ficoban itsasargia eztabaidaren egitasmoaren barruan. Orain 10 urte Ficoban aurkeztu zuten Gure Eskuren herri dinamika eta markada baten ostean bertara itzultzeko gonbita egin die Josu Etxaburu bozeramaileak gaur goizean Euskal Herritarrei. Duela 10 urte Ficoban ginen. Eta Ficoban ginen Gure Eskuren aurkezpena egiteko. Eta gaur 10 urte geroago, itsasargia nazioarteko konferentzia iragartzen dugu apirilaren 22rako. Gure etorkizun politikoa erabakitzeko besteekin batera eta hainbat herrirekin batera, itsasargia piztuko dugu. Irlanda, Eskozia, Katalunia, Galizia eta Euskal Herriko hainbat islari, mai baten bueltan hizketan jarriko ditugu. Lurralde gatazken konponbideaz eta baita ere herritarron aktibazioaz. Horretaz gain baita ere, apirilaren 22an, azaroan hasi gendun prozesu bati bukaera emango diogu. Aipatzen ari naizena da, itsasargiaren prozesua. Eta bertan, Euskal Herriari eta Euskal Herritarroi Gure Eskuk proposamen politikoa azaleraziko zaie. Bestalde, egunean bertan, Euskalgintzak deitu du manifestazio bat Baionan. Eta Gure Eskuk gaur iragarri du bat egiten duela manifestazio horrekin. 2023rako udalekuak programak ia 4.000 plaza eskainiko ditu. Izenak emateko EPA laster zabalduko da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Programa 3 lurraldetan eta Nafarroan kokatutako 15 instalazioetan garatuko da.
kanpamentuen sede nagusia aurrei bizikeditzako gune ludiko bat eskaintzia da. Beraien autonomia personala sendotzeko baliabide bat familien eskura jarriz. Horretarako honako sedeak sustatzen dira. Haurrak natura ingurunera hurbil daitezen ahalbidezia eta ingurumenaren zaintzaren ardura hartzia. Euskararen erabilera areagotzia. Ohiturak eta kultura baliabideak ezagutaraztia. Adiskidetasuna eta elkartasuna indartzia. Eta berdintasunean eta begirunean oinarritutako jarduerak integratzen laguntzia. Arabara itzuliko gara orain, izan ere antzerki ez, kontzertu ez eta erakusketez gain, beste hainbat aukera daude aisialdiaz disfrutatzeko. Gainera, geroz eta eskaintza zabalagoa dago euskaraz eta horrek gazteen interesa pizten du. Gazte gaming bideojokoen eta gaming kulturaren inguruko espazioa da. Gazteiz hobetuz txiki programaren barruan herritarrek hautatako proiektua hain zuzen ere. Online jolasteko, gamingaren gaineko gauza praktikoak ikasteko eta kultura horren inguruan beste gazte eta nerabeak ezagutzeko aukera dute bertan. Izan ere, elkartzeko eta bideojokoen eta elektronikaren arloko jarduerak partekatzeko gunea da. Bi helburu nagusi ditu. Alde batetik, gazteei aisialdiko alternatiba bat eskaintzea asteburutan hona etortzeko, eta beste alde batetik baita prebentzio kanpaina bezala planteatu zen, nagusiki igual bideojokoekin etxean ibiltzen diren gazteei aukera emateko baita hona etortzeko eta beste gazte batzuekin harremanak izateko eta harreman horiek eraikitzen juteko, ez? Sartzen dira eta nagusiki dutena da lehenengo asanblada moduko bat iten dugu, gai orokorretaz hitz egiteko, nola doan espazioa, ze proposamen dazkaten hobetzeko, albisteak, informazio berria, ingo ditugun tailerrak, dinamika, jarduerak, eta hori egin ondoren, zuzenean jartze dira, banatze ditugu, 3 espaziotan, eta jolasten hasten dira, depende eguna, segun eta eguna. Egun batzutan dakagu dinamikaren bat edo tailerren bat, eta ordu bat egoten gara hor gutxi gora bera dinamika hori garatzen, eta beste egun batzutan zuzenean etortze dira jolastera eta ondo pasatzera. Hona etortzeko inbarko luketena izango litzateke alde batetik, udaleko web horritik inskripzio dokumentua bete eta hona ekarri, edo bestela hona etorri eta zuzenean fisikoki bete, guri entregatu eta hortik horrera ja etorri alko lirateke. Escape Roomen eskaintza zabala da Gasteizen eta Araban. Umeentzako aretoak prestatu dituzte, beldurrezko gaiekin lotura dutenak sortu dituzte, baita euskaraz egin daitekeenak badaude ere. Enigma iez gelan historia guztiak euskaraz disfrutatzeko aukera izango dugu. 4 historia desberdin daukagu, lehenengoak hain deitzen da, hau azkena egin dugula da, eta espazioko ontzi bat da, futurista bat, eta asko gomendatzen dugu. Gero daukagu bizitza nuklearra, hau bunker sovietiko bati buruzkoa da. Gero honetako bigarren partea daukagu, azken ameslaria. Eta azkenengoz, exorcistaren alaba daukagu. Eta hau beldurra ez sustoak baizik da, ematen dira. Eskaintzen ditugun aukera guztiak, gazteleraz, naiz euskaraz, naiz ingelesez eskaintzen ditugu, baina ekintza gehiago eskaintzen baditugu, bai euskaraz egingo ditugu. Silvia Pérez Cruz musikari katalanak Gasteizko jazaldian izango da. Bere disko berria aurkeztuko du Mendizorrotzako agertokian uztailaren 8an, jazaldiaren 46. edizioa da urtengoa, eta uztailaren 3-tik 8 bitartean ospatuko da.
Bestetik gaur bertan hasi da loraldia jaialdia Bilbon 9. edizioa du aurten eta gaurtik hasita martxoaren 26 bitarte euskarazko hainbat kultur ekitaldiez gozatu ahalko da. Gurutzak eta galdu da, galdu haiz, hautsia onfoa. Berandu da igual eskerrak emateko, baina egoera hartan, amets txarra hartan harrapatuta geunden presoen egoera aipatzearen kanpoan ez da. Teia gorri oroma grisak itxilean laztantzen. Hamaika telebista ahotsa azpidatzi moduan ematen hasi da bere web orrialdean, orain NLP teknologiak lagunarekin elkarlanean. Duela aste batzuk dago martxan eta frogatuta adimen artifiziala baliatuz, bideoetan esandako hitzak azpititulu bihurtuko dira hemendik aurrera. Adimen artifiziala oinarri azpidatzi automatikoak eskuragarri jarri ditu hamaika telebistak webgunean. Hamaikan hasi ginenetik bagenun helburu bat eta zan euskaldun berriei altzala eskaini ahal izatea azpitituluen bidez esaten genuena telebistan, ez? Orduan eta urte guzti hauetan hori ez da posible izan, ez genulako baliabiderik eta seguruen teknologia nahikorik. Orain NLP teknologia etxearekin, Eluiar Fundazioak kudeatzen duenarekin, posible izan du hori lantzea, bai elkarlanean azkenean beraiekin, eta kamekin ere bai beste gure aliatu teknologiko bat aspaldikoa, ez. Orduan, hiruron artean garatu dugu, esaten dena azpititulu bihurtu ahal izatea, eta hori nire ustez balio gehitu bada hamaika telebistako ikusletza. NLP teknologiak dira ordenagailuek eta hizkuntza ulertu, tratatu eta sortzeko erabiltzen dian teknologia guztiak, ezta? Eta hor sartzen dira bai itzulpen automatikoa, edo baitxa hizketaren ezagutza, eta azpititulazio automatikoa, hizketaren sorkuntza, chatbotak, lako mila gauza. Hamaika telebistarentzako egin duguna da gure azpititulazio automatikoko teknologia integratu hamaikako lan prozesuetan, ez da? Orduan, albiztiak edo edozein bideopieza eta grabatzen danean eta katalogora igotzen danean edo publikatzeko igo behar denean aukera dago, nahi bada automatikoki azpititulatzeko, eta nahi izan ezkero azpititulu automatiko horietan da zen akatsak zuzentzeko eta gero publikatzera bidaltzeko. Eta egin dugu gure teknologia hori bertan integratu eta egokitu. Horretarako hamaikak urtea baliatu du kazeteriak formatu eta sistemari behartzuen informazioa erakusteko. Egia da, azpidatziak automatikoki kudeatu ahal izateko kazetariek hilabete deixente pasa dituztela lanean, sistemari erakusten eta zuzenketak egiten, gaur egunean zuzenketarik egin gabe ere ikusentzulei eskaini ahal izateko azpidatzi automatiko hauek. Azpidatziak martxan jartzeko helburu nagusia izan da batez ere irisgarritasuna. Irisgarritasuna bai entzuteko arazoak dituzten pertsonetan pentsatuz, baina baita ere euskara ikasten ari diren horientzako lagungarri gisa. Aurrera begira erronkak izango dira, albisteetan ez ezik, elkarrizketetan eta saioetan eduki gehiagotan azpidatziak eskintzeko aukera izatea, eta baita zergaitik ez beste hizkuntza batean dauden elkarrizketak euskeratzea, edota kanpora begira ere interesgarria iruditzen zaigun edukia euskeraz sortu eta beste hizkuntza batzuetan azpidatzi ahal izateko gaitasuna izatea.
Hurrengo erronkak albiste ez haratago, elkarrizketak eta saio ezberdinak eskaini ahal izatea izango dira. Eta aurrerantzean ere proiektu hauekin jarraituko dugu, bai orai NLP-rekin eta bai kamekin eta beste batzurekin ere, espero dut topatzea berriak ere. Euskal Herriko 12 konpainia izango dira deferia jaialdian. Gaurtik martxoaren 16ra egingo da jaialdia. Fake leloa du aurtengoak, antolatzaileen arabera gezurraren aroan benekotasuna ekarriko du 29. Donostiako arte eszenikoen jaialdiak. Eta kiroletan buruz buruko lehen mailako finala eskainiko du Hamaika telebistak. Donapalako frontoitik izango da gaur, 10:00 joko zelaia saioa Hamaika telebistan. Eta pilotarekin jarraiki Iruñeko udalak, Nafar gobernuak eta pilotaren sektoreko ordezkariek Iruña pilotaren munduko hiriburu bilakatzeko proiektua aurkeztu dute Labrit pilotalekuan. Alderdi guztiek aho batez onarturiko proiektuak eskualdeko erreferentzia, kultur, kirol eta ekonomia eragile bihurtu nahi du. Iruñeak pilotaren munduko hiriburua bihurtu nahi du. Eta horretarako, Iruñeko udalak, Nafarroko gobernuak eta sektoreetako ordezkariek Iruñea pilotaren munduko hiriburua proiektua aurkeztu dute Labrit pilotalekuan. Haunitzetan gertatzen ez bada ere, alderdi guztiek bat egin dute proiektuaren proposamenarekin. Bai, baina hori da igual pilotak izan dezakena, ez? Hori da, eta batez ere hori da pilotak izan behar duena, ez? Politiko ibisa talde batera utzi eta pixkat aipatu duana ere, bai, ez? Nik uste, pilotan ere, pilotaren barruan ere, klubak daude, pilota enpresak, modalitate desberdinak, eta gero, politika ere batzutan sartu egiten da, orduan, nik uste proiektuenek izan dezaken hori garrantzitsuena hori dela, ez? Bertzeren artean, egitasmoa, pilota tokiko eta eskualdeko erreferentzia, kultur, kirol eta ekonomia eragile bihurtzea izanen da. Haur eta gazteengan paratu dute fokua. Nik uste horrelako proiekturen batek indarra eman dezakela, ez? Haurtzaroan, bai neskak bai mutilek kirola hautatzerako momentuan zer aukeratu galdetzen dutenean bere buruari, komunikabideetan edo kaletan presentzia izateak, nik uste hautatze prozesu hortan eragin dezakela, pixkat ikusarazteko bai. Ordezkariek aurkezpenean azpimarratu dute Iruñea pilotaren sehaska izan dela eta polita litzakela proiektuak argia ikusiko balu. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Ernaik larunbatean aurkeztu zuen Orainari abestiarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Norena da idazten dugun historia, zeini erauzi gura, zaio memoria, diren gauzen erroak bilatzen ditugu, ez direnak sortzea baitugu helburu. Horretan, marraztuko ditugu galdera.
jakin. Herri baten barruan ta hizkuntza bateken. Horretan, marraztuko ditugu galdera. Erantzuna bekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil lantzan. Sukaldean plazan. Sukaldean plazan.